Hemen izin zen, bailara hontan. Peseteroak lasai asko zetozen. Nik Bruno Villarreal eta Iturraldeango mendixka hartan izkuta dut nituen. Eta Reina Teniente ordea Errekaren bestaldean gelditu zen. Ni berriz, Arabako lantzeriekin Pagadi hortan izkutatu nintzen. Eta pesetero zikinoiek bailara erdira atorri zianean, Reina Teniente ordeak kainoiekin su egintzien beraien abanguardari. Nik aldiz, nire lantzariaekin mendian bera erasoa jo eta Villarreal eta Iturraldek bailara itxe zien. Hatze sarraskia. Pesetero zikinoiek lasai asko zeto zen. Euskaldunak Iberiarra ondorengoak gea. Iberiarrak lasai bizi ginen, inbasio barbaroak gure lurretatik bota eta mendialdean ezkutatu behar izan genuen arte. Tamalez euskera da Iberiar hizkuntza guztietatik salbatu zen bakarra, eta esan liteke euskera dela Espainiako benetako hizkuntza. Orduan, garbi baldin badago euskera dela Espainiako benetako hizkuntza, espainol guztiek euskera ikasi behar dute. Gainera beste aditu batzu diote Babelen hitz egiten ziren 72 hizkuntzatakoa dela euskera. Tatubelek ekarri zula Iberiar penintxulara. Eta ez du bale bakarrik, eh? Adan eta ebak ere hitz egiten omen zuten euskeraz paraisoan. Osa, euskera jainkoan hizkuntza da. Ha, egunen batean, esperantoaren ordez, euskera izango da nazioartean hizkuntzari garrantzitsuna. Pentsa, Euskal Forua John Adamsek, Rusok eta Simon Monforte goraipatu zituzten. Haber, 1899an Espainiako erreinak foruak berresteko dekretua inposatu zuen. Tandik urtera Nafarroako lege itzartua. Bi lege hauek gure foruak eduki sustu zituzten, eta honekin Euskal Lurraldeen burujabetasuna amaitu zen. Nola liteke gaur egun, oraindik horrela egotea. Ez da jaio kristoa ulertu godu naman semeik, eh? Dudai gabe biltzarrak berpiztu behar ditu, herriaren arima dirilako. Foru pasa ere berrizarri behar dugu, eta Euskal Aduanak errora eraman. Eta ez dugu inolaz ere agitari arrotzek hautatutako korregidore horiek onartuko, eh? Gure herrira miseria eta zorigaitza besterik ekarri ez duen merkatu librea apurtu egin behar da. Merkantilismoa da euskaldunentzako eredu ekonomikorik egokiena. Protekzionismoa launduta noski. Eta espekulazio eta lukurreria gure jainko jaunaren aurkako pekatu larriak direnez zigortu egingo ditugu. Gremiak eta maiorazgoa resartzea guztiz beharrezkoa dela argi dago. Eta herri lurrak non nahi edatu behar dira. Ba, guain gozo gehien bat mutil ditu nire esanetara eta mendian bizi gara. Goizean goiz maitineak entzun eta gozaldu ondoren instrukzioa egiten dugu. Eskaldu ondoren kartografia klase batzuk hartzen ditugu, atxeen tarte bat, bezperak entzun eta afalostean goberatzen gara. Esaneko mutilak dira eta aginduak ondo betetzen dituzte eta gustora nago beraiekin. Baina ez dakagu mendian luzaz egoteko asmorik, eh? Nafarroako Carlos VIII-aren alde borrokatu ginenean bezala, zera, nozeal eta gainerako belarri motzek Carlos V esaten zioten ura, laster iritsiko da giri liberal eta pesetero guztiak zapaltzeko aguna. Hau nire txea, hemen bizi izan itzen. Eta hemen jarri dituzte jaio nintzeneko eta nintzeneko urteak. Eta orain, berpiztu nahi zeneko urtea jarri beharko dituzte. Thank you.
nintzen. Hemen berriz, togelak zeuden. Anaiak eta biok horrek egiten dut. Eta hau? Hau, Arbizuko batalla da. Giri, paliza, ederra, eman denien. Iturralde eta sarazan. Ezkerretik, eraso zieten. Besarkada madarikatua. Traidore zikina. Maroto zikin horrek eskrupulo gutxe izan zituen. Konbeni hori sinatzeko. Hona hemen, fedearen voluntariorik onenak. Santa Cruz eta bere lagunak. Hau aia mutila. Hemen berriz, Don Carlos. Errege gaia. Beti portean, dantzan. Ibiltza gustatzen zitzaio, dantzan eta kartetan.